Etorkizuna kartetan irakurtzen duen igerlearen gana izan zira. Oraintxe atera zira haren etxetik. Hiru bertsu nahi duzun doinu eta neugian. Urduri hurbildu naiz, ondoko herrira. Gelara sartu soa, maiaren erdira. Kristalezko bola bat, gira eta bira. Geroa irakurtzea, zen ene desira. Errandiot final bat, daukat eta tira. Alaxe erantzun dit mutiko begira. Finalean 6. geldituko zira. Finalean 6. geldituko zira. Ordulari orratzak, emeki orenka. Ateratzean nuen, Kriston desoreka. Bizangotan sartuta, atera errenka. Bolari eman eta bizpairu buelta. Nien aizitzuliko etorkizun xeka. Errandunari ez diot jarriko arreta. Komeni zaidanean sinesten dut eta. Komeni zaidanean sinesten dut eta. Kantatu dizkit lauitz, ta 3 olerki. Pentsatuaz etxera, noala ederki. Baina nahi dena ez da, ukaiten albeti. Gero aztertu ordez, xeki, xeki. Iragana pasa zen, poliki, hobe emeki. Biziko ginateke asko zazobeki. Orainean bizitzen baldin bageneki. Orainean